Paula Garaialderen konpainian. Arratsaldeon, Paula. Arratsaldeon. Gure lifestyle aditu bat etorri zaigu. Zuk, Paula, beti esaten duzu osagarriak zeinen garrantzitsuak diren, arropa bezain garrantzitsuak, eta osagarrien artean izarra oinetakoak dira. Eta gaur horiei buruz hitz egingo duzu. Bai, oinetakoei buruz. Badakizue edozein luka osatzeko oinetakoak derrigorrezko osagarria dela, ez? Askotan ondo jantzitagoaz, baina oinetakoak fallo egiten badigu, luka edo outfita zeharo eraldatzen dute. Orduan, beti ematen dit garrantzia handia oinetakoei. Gainera badakizue oinetakoak ikono fetitxista direla, ez? Bai, hor oinetakoen inguruan mito asko dago. Bai, ez dakit ordua den hitz egiteko horri buruz. Emakumezkoen oinetakoei begira eta fetitxismoa eta mitoak aipatu zor, takoiak. Takoiei buruz hitz egin behar dugu. Bai, derrigorrez, takoiak beti dira, emakumezkoen kasuetan, oinetakoetan agertzen diren bazati edo osagarri nagusia, ez? Gure kalterako askotan, ze badakigu, takoien gainean ibiltzea ere, ez dela gauza erresa jakin behar da. Ni beti esaten du gauzatxo bat, takoi oinetakoa dituzunean, jakin behar duzu oinetakoiekin ibiltzen. Bestela hobe, zola basu aukeratzen baldin bada. Ze askotan ikusten da jendea, azken finean, oinetako batzuk jakin egin behar dira eramaten, ez? Baina, takoiaren arabera, ekarri dizkigu, ekarri dizkigu, hori da. Ikus ditzagon. Venga, goazen hastea lehenengo zapata hauekin, ez? Orratz takoia duten zapatak. Orratz takoia. Bai, ziur ezagunak, normalean, festa badugunean edo oso dotore goazenean, erabiltzen diren takoiak, normalean. Oso deserosoak, ez dute ekilibrioa mantentzen egia esan laguntzen, baina seksiak dira oso. Dotoreak eta seksiak. Eta normalean nik gomendatzen dut horrelako zapatak, taxi bat gertu daukazunean, taxi berean jantzi zapata hauek, zoaz festara eta beste zehozer eraman poltsoan, ze hauek ezin dira denbora luzean eraman. Orratz takoiak egunerokoan ez genituzke erabiliko. Ez dira. Ez erosoak, ez osasunak. Ez. Beraz, utziko ditugu, festa berezitarako, hor gabonak hor ditugu, eta olerako orratz takoidun zapata batzuk izatea gure armarioan, beti aukerak eta ona da, ez? Beste batzuei hitz egiteko, beti aipatzen ditudan estiletoak. Estiletoak. Hitza italiarra da, baina kasu honetan zapatak ez. Orduan esan daiteke estiletoak beti dotoreak ere, dotoritasun hori mantentzen dute, erosoagoak dira, ze normalean ez dute takoi hain estua eta hain fina, beraz, estuak dira, baina ez hainbeste, eta beti lagunduko digute, hobe ibiltzen, eta beti mantentzen dute ere, klasikotasun hori, edo elegantzia hori, ez? Niri ikaragarri gustatzen zaizkit estiletoak. Estiletoak, orratz takoiak baino, erosoagoak. Erosoagoak eta normalean izateko garaian aukeran baldin baditugu bi takoi mota hauek, ni beti aukeratzen ditut estileto batzuk. Jarraituz, eta orain pasatuko gara, nik uste dut askoz ere erosoago den zapata batetara, eta hauek piptuak, modan jarri diren, azkeneko 2 urte hauetan modan jarri diren zapatak. Ikusi hemen aurrekaldean, normalean gure behatzak kanpoan eramaten ditugu, 2 edo 3, segun nola dituzun behatzak, baina, seksiak dira, 50. hamarkadan emakumeak asko erabiltzen zituzten horrelako zapatak, ez? Badakigu beti irakusten denean, hankan ditugun beha txikiak eta baita behatzen hasera hori, beti ematen du horrek itxura seksi eta elegantea, ez? Eta gainera oina ere askoz ere erosoa dabiltze, honek ez du ere presio handia egiten puntan, askotan hor ere mina egiten dubiltzerako garaian, ez? Eta kasu honetan, erosoak dira, beltzak dira, normalean izaten dute, lazoa edo zehozer, itxurusoagoak emateko, eta oso aukera polita da. Eta orain udazken neguan hauek galtzerdiekin erabili daitezke? Bai, oso polita gelditzen dira. Gero behatzak ikusi? Bai, oso polita dira. Badaude beste galtzerdi batzuk ere behatzak libre usten dituzten galtzerdiak, baina, galtzerdi arruntekin ere, erabiltzeko moduan. Bai, eta beste batzu hitz egiteko, hauek ditugu, ez? Batetik hemen ikusi ditzakegu, dituzten aurretik plataforma txiki bat, eta plataforma honek egiten duena da, takoiari altura kendu. Beraz, takoi balen baldin badugu 8 zentimetrotakoa, honek entzen dizkio, 3 edo 4. Beraz, askoz ere erabilgarria biltzen ditugu, eta egunean eramateko goizetik gauera arte, aukerak eta ona da. Horrelako batzuk, lady looka edo ofizinara bagoaz, eta nik uste dut aukeratzea horrelako takoidun zapata batzuk, oso erosoak direla, ez? Benetan erosoak dira hauek. Eguneroko orako beraz, plataforma duenak ongi. Hobeto, bai.
Eta orain beste, bai, kuñak. Ikusi ditugu segurazki, errebista askotan eta celebrity askoei. Victoria Beckhamek jarri zituen duela 3 urte edo modan, ez? Eta erabiltzen zituen, kuña hauek edo itxura ezberdinarekin, animal itxurarekin, baina kasu honetan ekarri ditugunak hauek dira, ez? Doratuak, politak dira, nik uste dute ez egunero eramateko, badaude eguneroko batzuk ere, udan ikusi ditugu normalean, ondartzara juteko edo beste rafia antzeko zola dutenak, kasu honetan, nik uste dute egokiagoak festa batetarako, edo, badaukatelako ere hemengo osagarri hau kremailera politia hau, eta, baina hauek ere oso erosoak dira, eta izugarrizko altura hartzen duzu, Bajua garen ontzat, oso aukera ona da, ez? Estabilitatea dute, eta, hauek oso erosoak dira. Badaude beste batzuk ere topolinoak, antzeko itxurarekin, kasu honetan kuñak dira. Kuñak ere. Ikusi ditugun guztiak takoidun zapatak dira, baina tira, emakumezko guztiek ez dituzte takoidun zapatak atsegin eta gustatzen zaizkie erosoagoak ere. Eta aukeran badaude, zorionez. Hor gertatzen da gainera oso gauza bitxia. Badirudi, altuak diren emakumeak takoi gehiago erabiltzen dutela. Pentsa ze gauza kuriosoa, ez? Baina normalean erosten dituzte emakume altuak takoidun zapatak. Kuriosoa benetan, ez? Baina nik uste dut ere normala dela, askotan basua bazara, nik uste dut ez dela egokiena ere altura gehiago nahi izatea, baizik eta, esplotatu ere bajua zarela, ez? Naturala izatea. Horre, ekarri dituzun mokasin horiek? Behitu hauek, Oxford zapata batzuk dira, eta normalean, badakizu gaur egun ere unisex konzeptu hori oso modan dagoela, ez? Orduan ekarri ditut haue bereziki, ze aukera da, izan daitezke betiko Oxfordrak, edo, mokasinak, betikoak, baina takoia dute. Honek esan nahi du, oso erosoak direla, ze ikuste duzu ez zola ere, eurirako eta hemengo klimarako egokia, eta gainera, eta kasu honetan takoirik gabe ere erabili genitzake zapata hauek. Bai gizonezkoetan eta bai emakumezkoetan. Ze, Jaime? Horiek eroseta gehiago ikusten direla. Bai. Erosoak dira. Eta emakume gehiago gizonezkoen zapatak hartuta. Bai. Nei ikaragarri gustatzen zait, beti aipatzen dute estilo maskulin hori, baina ikaragarri gustatzen zaizkit hauek benetan erosoak dira, proba ditzakezu gero. Sartuko zaizunean ez. Besteik ez du behar. Ez dut lortzen, inoiz. Ekartzen dudan zehozer jatea, jartzea, ez du lortzen. Aizu, Paula, udazkenean sartuta negua badator, hor pare bat bota ere ikusten ditut. Bai, nik ez dut zure proposamena da, aurtengo denboraldirako. Aztu nahi azkenean, hemen Euskal Herrian euri asko egiten du, negulatzak ditugu, orduan botak, ez? Hitback dira, botak beti ondo datoz, bai soinekoekin, bai frakekin, edozein luka daramazula, botak beti dira apostu ona, ez? Eta kasu honetan ekarri ditut, bota hauek batetik ikusteko bota moteroak, urte batzun arabera modan jarri dela, eta gainera bota hauek badituzte strass edo pixkat zehozer, politiagoa egiteagatik, ez bota hori moteroa bakarrik, zehozer bitxiagoa ez ekartzeagatik, eta kasu honetan erosoak dira eta oso politak, eta hemen kaltzerdi lodiak sartu ditzakezu primeran. Eta gero botinak. Beti gure armairuetan botinak. Kasu honetan botin honek badauka brillo pixkat edo zehozer berezia, ze asko atera dituzte estilo honetan, ez? Botinak zehozer gehiagorekin, ez? Baina oso politak dira, eta ez dira bota altuak, ez da ere erdibaiako botak, baizik eta botinak. Txorkatilera. Txorkatilera, hori da.